Batzuk eulako, kurien sartu urten eukien, zelan zen dut. Reketik izaten jakon, reketik baino gehiago, ordo reketik itxonezko izaten jakon. Eta Andraskoak dure lagunezin Margarita. Margarita, Ordo Margaritak etortuz. Ez badaiz. Bueno, ibili badabiz, bai. Da, ordo Margaritak, izakitak batzuk izioen lokalien, aurrek aldera bakarrik egon batzuk izan, ez etxe guztizien. Aurrek aldera lokalien, euren jaizek egitea izan dugu bertan bizitzen. Orduan hartu abien batzuk ize, euretzat, bueno, osea... Gero ara aldatu zin, ipinamin zirkuloen. Pregunta bat dibetzuta, Margarita asko euen hemen, abadinon? Margarita asko euen abadinon? Ez zeuen asko. Ez zeuen asko. Baina, ella bina da ganera hori baino lehen hau, gugizeketak gaukon gengo zen, horre batzokiko jantzi guztiz gure dantzari zenak, atarea gure etxetik, batzokitik, eta horren zuen motzen. Danak egin izan. Doria bainoko batek, Eta ni gutxi gura bera noz izan zen hau? Gu bermeo gozula. Karo. Ja etorri ginen nien, errespetetuzko gure. Eta hori no kontatu ez dut gero, gure txobrin biziten eusin amalago batzuk. Basarri bat egon gure txobrin, landi edo. Eta arek eskatu ziren, hona zendu ziren gure neskenak, etxoso. Oso pobre bizizien da, negureko gaberako eta ekuiteko arek ogueganen da, zertu, eta ez. Zizu zerreta, bai, deure baletoz be bai. Erantzunen. Bainoko batek. Bainoko batek. Eta gero guturri ginen da, Ja zure amataute eguen. Bai, zure amataute eguen da Europe bai amataute. Gu ondo ikusikia, eurek amataute.